2017 urtea, 52. edizioa, ez dira zenbaki makalak. Aurtengoan Azoka eta baita Durango ere, sormenaren lurralde bilakatuko dira. Sormena erein, landatu, zaindu, ureztatu, garatu, babestu eta maitatzeko esparrua izango da. Izan behar da. Alabaina, sormenaren lurraldea haratago zabaltzea irudikatu nahi dut gaur eta hemen. Sormena irudimena eta berrikuntza ere bada. Eta irudikatzeko zein berriztatzaileak izateko gaitasuna geure ganatzeko alegina egin beharra daukagu beste eremu askotan ere. Badago bide berriak irudikatzeko beharra gure enpresa txiki eta ertainetan, gure kooperatibetan, sindikatuetan eta lan munduan. Badago irudimenezko irtenbideak bilatzeko beharra ingurugiroari begira. Badago elkar bizitza baketsua sendotzeko eta behar izan berriei erantzun zuzena emateko premia berriztatzailea hainbat eta hainbat arlotan. Euskal kultura sortu eta transmititzearen lanaren, ekimen publiko eta pribatuaren arteko elkarlanaren adibide bikaina dugu gainera. Elkarlana ez baita gaur egungo berritasun bat. Gizarte honen, kulturaren eta hizkuntzaren bilakaeraren ezaugarri nagusietariko bat horixe da, elkarlana. Elkarlanari esker, heldu gara Gago Santokira, eta elkarlanari esker, heldu dira gure hizkuntza eta gure kultura gaur egun dauken bizi indar hortara. Azoka honek aukera ematen digu guztioi, erakundeoi eta bertara agertzen garen guztioi oso garrantzitsua den gauza bat egiteko. Aukera ematen digu sortzaileengana hurbiltzeko. Aukera ematen digu sortzaileei gure berotasuna erakusteko. Behar ditugula esateko. Eta eduki interesgarriak eta erakargarriak behar ditugula. Euskal hiztun bezala gogoratzeko eta azpimarratzeko. 51 urtez, gertatu diren bizipenak Durangon ezinezkoak dira kontatzen. Eta hemen beste behin gurea garai berrietara egokitzen jakin duten kultura bizia dela ikusiko dugu. Arro egoteko moduko azoka da gurea beraz. Menderdiko ibilbidean ekarpen ugari egin dizkio azokak euskal kulturari eta euskal kulturak gizarteari. Jasotzeko lehendabizi eman egin behar da. Eta sarritan ematen duguna baino gehiago jasotzen dugu. Azoka zentzu horretan eskuzabala da. Dirutan bueltan datorren inbertzioa eta zenbakietan neurtzea zaila den aberastasuna ematen digu. Horregatik aldarrikatu nahiko nuke, euskal kulturan inbertitzeak merezi duela. Euskal kultura ondarea da, etorkizuna da. Eta gaurtik hasita, aldia ere bada, euskal kultura bizitzeko aldia. Ongi etorri beraz eta gozatu guztiok sormenaren lurraldeaz. Sormenaren lurraldea, barne bulkadez jalgi oi delako, ezina ekin bilakatzeko. Sortzea sinestea bada, sortu egin nahi dut. Sinestea sortzea bada, sinetsi egin nahi dut. Eta bitartean, behin eta berriro bizi hasieraren hasia. Sormenaren lurraldea da.